Makiak izki atzerkia. Espero ongi pasatzea. Asko Txalo bero. Behin batean ama bizitzen bere hiru seme alabekin. Jaione, Mikel eta Beñat oso behartuak ziren. Ez dago gunetan janaria eta romantziko. Landia jaunak dutzen jaio. Hori, gotamaren bilakin gona. Ahora pasé bat antes kategori. Kaixo gaztia azela itzegu. Lanbiletzorina moroia eratute. Laguntzeko laguntza behar du. Oentxe nazizona. Jaione baserian urte bete pasa zuen. Etxera itzultzea pentsatu zuen. Nauze etxera batateko. Onkindo, arrela gine ziotantzalako erregalo bat emango ditu. Esto hauera besti bezalako bat. Txakurria san eskero, herria itenu kankan pastel. Eserik asko nahoztzi aia. Etxerako bidea lortiate eta gauzatu batean pasatzea pentsatu zuen. Askar, gabon gaztea, zela izango.
Barrenura egiteko. Pasa. Gastua ikurua dozika dago. Giro maino, ez izan ere astuari txakuria, Ez. Egia bezerretango. Honetan iku. Baza. Ego gozian jaionek diatuz izako dira. Aztoa netan aztopago eta etxeko zarrari berari emango dira. Urrengo gozian jaionek diatuz batxerako zen bere azto zarrarekin. Etxea. Ama, dikoni. Begira zenpari duda. Hori egiten astua ekarri dut. Astua entzako dira. Gero Mikel joan zen baserrira morro. Ongi doa lamia jugona. Ara, baserria, eskatuko lana. Kaixo gaztia, zer nahi zenu? Lanbia
etorri naz, morroirik berraztuko. Ba, egurra mozteko laguntza behar du. Oaitxe hasiko na. Ere baserrian urte bete pasatu eta lan asko egin zuen. Etxerak pentsatu zuen. Nagusi etxea bueltatuko da. Edo, arrela ezin ezantzalako erregalo bat emango dizu. Maia era beste bestelakoa. Jarri bazkaria esan ezkero, azkaria jartzen du. Eskerrikako nagusia jo. Etxerako iria luzia zen eta gaua oskatu batea pasatzea. Gaz. Txau, gracias. Zena izeno. Guarto bat, nahi izeno. Exacto. Maia atalian utziko dugu. Ongi du, nire zesan ere astuari. Jarri bazkaria. Ongi du, oidea dijo. Gauno kafe. Jarri bazkaria. Ja. Maia, nezara hartuko dut, eta etxeko zarrari berari emango behar. Hurrengo goizean Mikel esnatu eta etxera joan zen hartu maizararekin. Aio, etxean erju, aio. Ama, jaione, beina, berdira zerrekarri duda. Bazkaria jartzen du Maia. Maia, jarri bazkaria. Maia, jarri bazkaria. Maia, jarri bazkaria. Gero venía joan zen baserrira Moroi.
Beñat. Oh, giro ama, lagi jakungo na. Ada, Barcelona, antze sartuko lana. Kas. Kaixo gaztia, dena izenu. Lanpila etorri naz, boloi beratute. Garabizteko laguntza behar du. Horan txasiko na. Beñate baterian urtebete pasazioa, eta lan asko egin zuen, etxera bueltatzea pentsatzen. Nagusi, etxea bueltatuko na. Autiro, alola bidezin atalako erregalo bat emango ditu. Okilau abesti bezalakoa. Okilau jotzen azten da. Bueno, etxean ikua jo. Etxerako bidean urtiazte. Eta gaua ostatu batea pasatzea pentsatu zuen. Kas. Jago, gracias, zena izan. Kuarto bat nahi nukelo egiteko. Mira, pasa. La maquilla atalian uzpon. Ese sarrene maquillari. Maquillakizkie. Diote zerrezano. Bueno, oean ikua jo. ¿Qué van a pasar? María Pishi. Ay. Bendito makin malaikat Tuhan. Bendito me sale. Pobre. Nere diana jarri lapurtutako guztia eman arte. Bai. Por favor, bendito Mari. Maquilla, Kishki maquilla. Hori zure maila eta aztoa. Aio, zeraino etxan zu. Hurrengo goizean minaten nago eta etxera joan zen maila eta aztoarekin.
Zuaitzakuria. Aurrepila. Bere maia. Maia jarri bakaria. Maripila. Ez diote zer esango nire makilarie, eta estera jotzen hasitzen da. Nik aurrera oso forte bizitu ziren. Bueno, bino, hauek emendikan jumen jolen, txalo bero bat eman barko dugu, ez da? Txalo bero bat gure musikari eta dantzarientzat. Osongi! Eta orain, txalotuko ditugu noski gure antzezliak. Torri honea, hortzara gure antzezliak, etorri. Eta txalo bero bat gure antzezlei. Gabe, txalo gara entzat eskua mataliko, gora burua. Txalo bero bat. Eta noski, hemen batzuk falta dira, hemen ikusten duzuen antzerketa eszenotoki polita hau, ezin zen horrelakoa izan, gure dekoratzaileak hemen egongoz balira, aurrea gure dekoratzaileak, beraientzat